Azken boladan izan ditugun bero boladak direla eta fabriketan temperatura altuak izan ditugu eta langileek motorreko baldintzetan lan egin behar izan dute. Egoera hauei aurre egiteko Kodeamek betidanik izan ditu lurrinketa bidezko hozgailuak. Fabrika batean beroari aurre egiteko egokiena instalazio finkoak egitea da, baina ekipo eramangarri edo portatilak soluzio azkar eta eraginkorra izaten dira. Kodeamek egoera bakoitzaren aurrean ekiporik egokiena aukeratzen lagunduko dizu, fabrikara bisita bat eginez. Ekipoak kanpoko airea hartzen du, ureztatu ditugun filtro batzutatik pasarazten dugu aire hori, eta hortik pasatzean, haizea hotza irtetzen da ventiladore baten bidez, eta haize hotza botatzen du. Kodeamek urteak daramatza langileen baldintzak hobetzen lantegietan.